Gaur orain dela 50 egun ikusi ez ditugun irudiak ikusi ahal izan ditugu gure herrietan. Herritarrek kaleak hartu dituzte berriro eta goiz-goizetik 100 pertsona atera dira paseatzera, korrika egitera, txirindulan ibiltzera, surfeatzera, padel surfa egitera, patinatzera edo bestelako ekintzak egitera. Herritarrak kalera, hondartzara eta mendira atera ahal izan dira egunaz gozatzera. Gainera, gaur eguraldia gure alde jarri da eta goiz aparte izan dugu ekintza guzti hauek egiteko. Prentzia 5.000 biztanle baino gutxiagoko herria izan da goizeko 6:00 gaueko 11:00 arte atera ahal da jendea kalera. Ez dago ordu mugarik. Hala ere, pertsona orok baldintza hauek bete behar dituzte. Ibilbideak egunean behin egin ahal izango dira, bakarka edo bizilagun batekin, kilometro bateko eremuan. Kirola udalerriaren mugen barruko eremu guztian egiteko aukera dago. Egunean behin, banaka eta soilik aire librean. Kirol instalazioak ezin dira erabili. Txirrindularitza eta korrika egiteko adibidez ezin dira taldeak sortu, eta besteekiko distantziak errespetatu behar dira. Jarduera amaitzean materiala desinfektatu behar da, eta hondartzan surfa eta igeriketa kirol moduan egitea baimentzen da, baina bainua hartzea ez. Plentzia eta Gorliz oso gertu dauden herriak izan arren, arauak ez dira berdinak. Gorlizen 5.000 pertsona baino gehiago bizi direnez, ordutegi bat jarraitu behar dute. 14 urtetik gorako pertsonak paseatzera eta kirola egitera atera ahal dira goizeko 6:00 10:00 arte eta arratsaldeko 8:00 11:00 arte. 70 urtetik gorako herritarrak eta laguntzapeko pertsonak goizeko 10:00 12:00 eta arratsaldeko 7:00 8:00 atera ahal dira. Azkenik, haurrak heldu batekin batera atera ahal dira eguerdiko 12:00 arratsaldeko 7:00 arte. Bestetik oso garrantzitsua da guztiak modu arduratsuan jokatzea eta segurtasun neurriak jarraitzea. Pertsonen artean adibidez gutxieneko 2 metroko distantzia mantendu. Eskuak eta erabilitako arropa eta materiala etxean desinfektatu. Ahal den heinean maskarillak erabili, jendea elkartzeko erabiltzen diren eremuak saihestu, eta noski, birusa izatearen sintoma izanez gero, ez irten kalera.